FSGolik Euskadin gaude bi gauzagatik, bata beharra eta beste bokazioa. Bokazioa da batez ere FLL guri usten digu edo permititzen digu territorioan dauden eskolekin eta gazteekin esteameko habilidadeak garatzen eta nolabait bokazio zientifikoak ere garatzen. Eta beharragatik, etorkizunean beharko ditugu FLL-ek lantzen dituen teknologiaren maitasuna, lankidetza, solidaritatea eta hainbat balore lantzen direnak FSGolian.